Gaur hiru filma aurkeztu dituzte sail ofizialean. Batetik eguneko film nagusia edo Mikel Gurrearen Zuro, sail ofizialan egon euskal zuzendari batek zuzendutako pelikula bakarra. Bestetik Peter Baclaffen Il Bohemo, kompositore austriar bati buruzko filma, 18. mendeko Italian girotua, eta bestetik Christophe Nogueren Le Lycéen, aitaren heriotzak mutil gazte batengan duen eragina kontatzen duena. Butakako ikuspuntutik, Andoni Imazten kritika. Zuro Mikel Gurrearen lehen film luzea da, eta aipagarria da pelikula daukan seriotasuna eta sendotasuna. Kontatzen du bikote baten historia, landa gune batera juden den bikote baten historia, eta hor nazten ditu horrekin eta beren lurretako kortxoaren bilketarekin ba elkartasuna eta egoismoa, harremanak bikotean, harremanak gizartean, harreman horietan guztietan dauden bereizketak eta botereak. Eta irudietan lortzen du gidoian planteatutako konplexutasuna nolabait eislatzea modu egokian ere ustez. Pelikula gai asko planteatzen ditu eta esango nuke gehienak oso ondo egazten ditula azkenerako. Eta bukaera ere izan da, sail ofizialean noin arte ikusitakoen artean aipagarrienetako bat. Pelikulak pertsonaia eta antzesten interesgarria ditu, baina uste bikiluen goren lana aipagarria dela, eta nabarmentzen delako beste guztiaren gainetik. Per qué costa tristeza? Baclaffen Il Bohemo pelikula luzea da, 2 ordu eta 20 irauten du eta kontatzen du 18. Mendeko kompositore baten bizitza, nolait berak idatzi zituen opera batzuekin lotuta eta hori oso ondo egiten du kontakizuna eta agertoki gainekoa edo obrek erakusten dutena lotu. Pelikula ataletan banatuta dago eta kontatzen ditu bere bizitzako urte batzuk, batez ere zentratuta Italiako aristokraziarekin dituen harremanetan, bereziki emakumeekin dituen harreman, sexu harremanetan, eta nola baita horren garai hartako moralaren kontra doan giro batean, ba ikusten da pertsonaia baten igoera eta erortzea, nola baita esateko. Uste dut pelikulak gai dela historiarentzako mundu espresibo eta estetiko berezi bat sortzeko eta zinemaren bidez historia modu interesgarri batean irudikatzeko. Le Lycéen kontatzen du aitaren heriotzak mutil nerabe baten ganduen eragina bere mundu pasional guztia baliatuz. Bai irudien bidez, bai kontakizunaren bidez. Kontakizunak nahasten ditu, beak fondo beltzaten aurrean kamerari egiten dizkion gogoeta batzuk, bere bizitzako esperientziekin, eta horiek gero nahasten dira momentu batean bere amaren kontakizun batzuekin. Neri historia nazgarria egin zait eta filmatzeko modua ere bai. Nobek erabiltzen du kamera bat mugimenduan dagoena denbora guztian, hurbiltzen den asko pertsonaien gara momentu batzuetan, kolore aldaketak dituna momentu batean, eta ugaritasun espresibo hori ni gehiago ikusi nuen nora ez baten moduan. Batez ere, iristen ezten bukaera horren aurretik gertatzen diren eszenetan. Aipagarria da alere, eta gehiago zinemaldian daukan protagonismoekin, Juliette Binochek amaren rolean egiten duen lana. Pelikuloko antzezpenik onena eta askotan aberastu egiten duena historioa bera bere kasako.